Et toi, Khalid? Dios batez elkarturik zugana gatoz jauna, zugana gatoz jauna, emaiguzu zure argi grazita maitasuna, entzunarren jauna. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruke jauna. Kristo erruke. Erruke jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Aintza zeruetan jangoikoari eta bakea lurrean haren gogoko gizakiei. Aina handi eta eder zaitugulako, gorazu, ereinkatuazu, gorespe zuri, auspe zagur eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna. Jauna seme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren bitots, aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goi-goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren akitan. Amen. Jainko aita, egiaren hitza eta santutasunaren espiritua mundura bidaliz, zure misterio miragarria agertu zenigon gizon emakumeoi. Emaiguzu, egiazko sinismena aitortzen degunoi, beti ereko irutasunaren aintza ezagutzea eta haren batasun ahal guztiduna gurtzea. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik. Moises honela mintzatu zitzaion Israelgo herriari. Galdetu aintzinako garaiei,
zu baino lehenago izandakoei, jaunak gizakia munduan sortu zuenetik hasita, galdetu ea inoiz horrelakorik gertatu, edota entzun izan den munduaren ertz batetik besteraino. Ba ote da herririk, zuk bezala, jainkoa, suaren herritik mintzatzen entzun, eta bizirik gelditu denik. Izan alda inoiz jainkorik, herri bat, beste herri baten menpetik atera, eta beretzat hartzen saiatu denik. Ba horixe egin zuen jaunak, zuen jainkoak, zuen begibistan, Egipton, ezaugarri, mirari eta ekintza harrigarriz, orrokoaren bidez, ahalmen handiz, esku indartsuz eta izua zabalduz askatu zintuzten. Aitortu beraz, gaur eta izan beti gogoan, jauna dela jainkoa, goian zeruan eta behan lurrean, ez da besterik. Bete gaur ematen dizkizudan legeak eta aginduak, zoriontsu izan zaitezten, zu eta zure ondorengo seme alabak. Eta luzaro bizi, jaunak zure jainkoak betiko emango dizun lurraldean. Jaunak esana. Jauna dut hartzai, ez naiz ezer, beharrean, larreguritan, agnauetzan. San Pablo apostoluak erromatarrei, senideok, jainkoaren espirituak giratzen dituenak, hori esek dira jainkoaren seme alaba. Zuek ez duzue hartu, esklabu egiten zaituzten espiritua. Berriz ere beldurrez bizitzera eramango zaituztena. Zuek seme alaba egiten zaituzten espiritua hartu duzue, eta espirituaren bidez, abba, hau da, aita, hots egiten diogu jainkoari. Espiritu honek berak, gure espirituarekin bat eginez, jainkoaren seme alaba gerala aitortzen du. Eta seme alaba bagera, baita oinordeko ere, jainkoaren oinordeko eta Kristoren oinordekide, zeren nekeetan, Kristoren kideko baldin bagera, haintzan ere, haren kideko izango baikara. Jaunak esana. Aleluia. Aleluia, aleluia, jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa, San Mateoren liburutik, aldi hartan, 11 ikasleak Galileara joan ziren, Jesusek adierazi zien mendira. Ikusi zutenean, gurtu egin zuten, batzuk ordea zalantzan zeuden. Jesus, hurbildurik, honela mintzatu zitzaien. Aginpide oso-osoa eman dit jainkoak zerulurretan. Zoazte bada eta egin herri guztiak nire ikasle. Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean bataiatuz. Eta nik agindu dizuedan guztia betetzen irakatsiz. Eta ni zuekin izango nauzu egunero munduaren azken erarte. Jaunak esana. Hitz esango ditut, gaurko erromeri honetan. Gauza ederra da, olako tradizioak eta mantentzea gure herriei eta gure baiarei alako nortasuna, identitatea ematen diena. Eta urte askotan aurrekoek egin zuten bezala, gaur, hementxe, aurtengoan ere burutzen ari gara 2024 urte honetan, eta urte askoan hala izan dadila. Belaunaldi, olako tradizio ederrak mantenduz. Gure aurrekoek hementxe jarri zuten ermite hau. Batez ere, haien fedea adieraziz. Sinisten zutela jainkoarengan. Jainko bakarra dagoela,
eta aldi berean jainko hori 3 pertsona dela, aita, semea eta espiritu santua. Eta fede hori adierazteko leku berezi honetan, gehienetan ala izaten da gailurretan edo gailurretatik gertu Trinidadeko ermikek ala egoten dira ikusgai, nolabait ere jainkoaren presentzia hori ere adieraziz eta gure fedea berari laguntza eskatuz. Horregatik, etortzea, erromerik mantentzea, hemen meza ospatzeko aukera izatea gauza ederra dugu. Eta itun zaharrean, entzun dugun bezala, gauzarik printzipalena, esan genezake, jainkoak bere herriari eman nahi zion mezurik nagusiena zen jainko bakarra dagoela. Lehengo mentalidadetan edo lehengo kulturetan joera handia zegoan politeismora jo zegoa. Hau da, jainko bat baino gehiago, jainko ugari egongo balira bezala. Eta kultura askotan ala izaten zen. Batez ere, egoten ziren, guk gizakiok, guk baino sendoago, edo indartsuago, edo gehiago balio dutela pentsatzen zuten animaliengan, edo izarren bat, edo eguzkia, edo ilargia, olakoak hartzen zituzten jainko bezala. Izan ziteken kulturaren arabera kokodriloa, edo zezena, edo olako esan genezake animali sendoak, baita esan dudan bezala, ilargia, edo eguzkia eta olakoak. Eta kultura askotan jainko bat, igual kultura greziarrean, haizearen jainkoa Eolo, edo itsasoarena Neptuno, edo olako jainko ezberdinak eta aipatzen zituzten. Horregatik, itun zaharrean dagoen mezurik nagusiena hoxe da jainko bakarra dagoela. Eta bakarra egon daitekela. Berak egin dituela gauza guztiak, gure mundua eta gure bizia ez dela kasualidade huts bat inongo zentzurik gabe. Baizik eta jangoiko ahal guztidun bakar batek eginak erala. Eta gainera jainko horrek maite gaituela. Hoxe da, esan genezake, itun zaharrean dagoen mezurik nagusiena. Eta hau ez da gauzat bakarra kristaguna, baita ere judutarrek edo musulmanek ere berdin sinisten dute, baita ere zenbait filosofok edo historiako pentsalarik hola aipatu izan dute. Munduaren existentziak eramaten gaitu pentsatzera jangoiko bakar bat dagoela, dena egin duena, ahal guztiduna eta beti erekoa dena. Hoi ez da, kristauok bakarra sinisten dugun errealidadea. Baina Jesusek jainko hortaz askozaz ere gauza gehiago erakutsi nahi izan zizkigun. Eta besteak beste gaur ospatzen ari geran misterioa. Hirutasun santua. Esaten digu Jesusek jainko bakarra dela, baino 3 pertsona direla jainkoarengan. Aita, semea eta espiritu santua. Misterio hau gure arrazoimenaren gainetikan dago. Ez gaitezke aiatu ulertzera Jesusek, esan izpaligu, guk ez ginuke gaur egun hirutasun santua ospatuko. Gure kabuz ez ginuke lortuko hortara aiatzea. Baina sinisten dugu berak esan digulako. Orain ez da arrazoiaren kontrakoa ere, arrazoiaren gainetikan dago. Eta hoxe da gaurkoan Eliza osoak ospatzen duena eta guk oso bereziki hemen Erregako, Trinidadeko erbike edar honetan. Hemen ez dugu imagina originala, aginagan dago originala, baino oso imagina ona eta esanguratsua da. Bertatik ikustea zoragarria da. Zenbat detaile Trinidadaren inguruan agertzen diren imagina honetan, zoragarria da. Esta imagen que tenemos, como decía, de la Trinidad de Erga, es una imagen a nivel mundial, incluso una de las grandes imágenes que hay con un significado muy grande. Aparece muy bien este misterio de la Santísima Trinidad, de un solo Dios verdadero y 3 personas distintas. Aparece el Espíritu Santo en forma de paloma que procede del Padre y del Hijo, y si alguien se acerca y lo va viendo, aparecen todas las ideas alrededor de este misterio grande que nosotros profesamos porque Jesús nos lo ha revelado con fe. Eskatzen diogu bada, Jesusi gure jaunari fede hontan sendotu gaitzala. Mantendu gaitezela fedean. Ez dezagula ahaztu, jainko bakar horrek egin gaituela eta maite gaituela.
Sinisten dut, sinisten dut jangoiko aita guztidun, zerur urren egilea. Sinisten dut, sinisten dut, haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santoren egitez sortu, eta Maria Virginia gandik jaio zena, Pontzio Pilatoren mainpean ekaldua gurutzean hiltzatua, hila eta hobiratua izan zena, zeruetara igo eta hirugarren egunean piztu zena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut, sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikua, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Sinisten dut, eta gure eskariak ere egingo ditugu eskatuz jangoikoari, batez ere pakea izan dezagula gure bihotzetan, pakea izan dezagula gure etxeetan, pakea izan dezagula gure herrian eta mundu zabalean. Eska dezaiogun jaunari, eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, bereziki gure bai hauetako hildakoak, hainbeste aldiz igual honen etorri izan du dienak eta orain falta direnak jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ama maite Maria, egiguzu lagun, zure dilatez Jesus, ikusi dezagun, zure santuari dei egiten diogu jauna, santu egizu gure eskaintza hau, eta gu ere egin gaitzazu zuretzat opari eder Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari, egoki da bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko alguztidun beti ireko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera biali diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Virginiagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Kanta dezagun aingeruekin, kanta ederrena, santua, santu, santua zera,
Osana da gorabena, bere ikatua orain beti gure gana datorrena. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada hogeita ardo hauen zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikola, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik. Hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogiardo hauek hartzean, zure heriotza duegua aitortzen. Zu jauna etorri artean. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure sartutzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, aritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkiduaren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Sanbazaliak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan berri zure izena, etor berri zure reinua, egin berri zure naia, zeruan bezelan lurrean.
jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estu handietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Pakearekin batera, esleitzeko, nator esku ematera, elkarturik gaudenean, jaunaren aurrean, berdin izan Hona hemen jangoikoaren bildotxauna munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, naiz inor, etxean sartzeko, santzuz, egin dezagun otoitz. Jangoiko gure jauna, betiereko iluntasun santua eta haren batasun hautsi ezina aitortu ditugu. Iguzu hartu dugun sakramentu honetan harki dezagula gorputzarimen osasuna, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Jauna zuekin. Bedinka zaizatela jainko guzialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Gero gurutzen despedida egingo dugu 12:30 aldera, erderazko meza ondorean. La despedida de las cruces tendrá lugar hacia las 12:30 después de la misa de castellano. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. Hori da, ze ongi. Falta una cruz, ¿eh? Sí, Sarasate falta. Sarasate. Que Sarasate han subido por aquí, por el otro lado igual. Han subido. El año que viene. Sarasate. Yo a todos. Los demás llaman Sarasate. ¿Qué es? Al otro lado. Venga. Tía. Salida, que nada, ya saldremos ahí. Bueno, pues eso nos despedimos. Tú tampoco. Bueno. Claro, porque de aquí se van los chalecos, se van a... Vale. Luego hacen más para despedir. Abajo otra vez. Abajo. Hori da. Hoxe. Qué bonito.